Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Aho belarrirako kultur aldizkaria. Eusko ikaskuntza eta Euskal Herria irratia elkarlanean. Biraoak, Nafarroan bilduak. Egileak Patxi Salaberri Zaratiegi eta Juan Jose Xubiri Lujanbio. Editoriala Pamiela. Hilabete darama plazan biraoen liburu honek, baina Durangoko azokaren bezpera honetan berriro atera nahi izan dugu honen berri. Biraoak, sakreak, madarikazioak, hizkuntza espresatzeko da, hori gauza jakina da. Espresibidade gehieneko elementuak, hornigaiak dira hain zuzen biraoak, beroan eta motzean botatzekoak, erregistro informalean. Gizakumeok hitz egiten dugunean, gertatuak deskribatzen ditugu, edota arrazoiak argudiatzen, baina hori gutxitan egiten dugu hotzian. Gehienetan elementu adirazkorrak bilatzen ditugu, eta zer esanik ez, arrazoi ez baino gehiago, sabelpekoarekin mintzatzen garenean, ustu beharra, genio atera, amorrazio adirazi, gauzak okerremanak datozenean, erabiltzeko moduko errepertorioa biraoena. Egia esan harrigarri egiten zaigu biraoen zerrenda idatzita topatzia. Berez, biraoena ahozko hizkeraren arlokoa baita, idatzi ezina egin batean. Baina hemen idatzia dago, bilketa egin eta azterketa eta hortxe zerrendak. Patxi Salaberrik eta Juan Jose Xubirik egin dute lan akademikoa. Iruñeko Euskaltzaindaren egoitzan madarikazioen liburua, horra maila akademikora gogoratuak madarikazio eta biraoak, liburuen aurkezpena horre egin baita. Pamila argitaletxeren izenean lehendabiziko hitzak Jose Angel Irigaraik. Wittgensteinek zioen bezala, hizkuntzak signifikatzeko bainoago erabiltzeko direla. Eta oso kezkatuta zegoen hizkuntzaren orgiarekin, eta pregramatikoak diren eremu horiekin. Ze badakizue, hizkuntza batean munduan mintzatzen gareneko zerbaita, eta orduan hitz egiten da munduan, eta gero hitz egiten da munduaz. Eta munduaz hitz egiten hasten garenean, gramatikak hasten dire, arauak hasten dire, normatibizatzen hasten dire, eta hori ongi da, ongi baino hobeto, ongi baino gehiago, baita espadakoa da, funtsezkoa da. Baina hori baino lehenago, pregramatiko den mundu bat, informalagoa, munduan mintzatzen deneko hori da hizkuntza pregramatikoa, eta hor hizkuntz baten eta hiztunguaren bizitasuna islatzen da. Liburu hontan, nik horrela ulertu nahi dut, liburu hontan biltzen da, hain zuzen ere, Nafarroan batez ere, bildurik, baina Euskal Herri osoari ere dagokion zerbaita, biltzen da mundua mintzatzen zeneko garaian hartutako artefakto linguistikoak, informal diren artefaktuak, hitz egiteko erabiltzean egiten diren, sortzen diren, erabiltzen diren artefakto linguistikoak. Eta bizigarritasun baten seinale direlakoan bildu dituzte. Uste dut garrantzi munta handikoa dela gure garaian ere hizkuntza astekoz eta bat behar dugu erabiltzeko. Hizkuntza dire erabiltzeko, ezta? Deus egiten hasi baino lehen. Eta informal erregistroiek, hain zuzen ere, eskaz ditugu higaduraren poderioz, eta gure egoera diglosikoaren horren ondorioz, eta bar. Eta orduan, liburu hau, nik uste dut benetan mugarri bat da, oso interesgarria da, ekarpen bat da, hain zuzen ere, informal diren registro horien eremura, sekulako aberastasuna ekartzen dutelako. Bizirik dagoeneko hizkuntza eta hiztungo baten aberastasuna. Aileri, hau dena berriz ere itzultzea, eta higadura horren ondorioz hain
murriztua eta kamustua eta eskastua dugun zonbaitetan bedere, ez? Hizkuntza aberastuko balitz. Eta berriz ere, literaturaren bitartez, eta irakurketaren bitartez, berriz ere, erregistro eremu horietara itzultzen diren, ez? Eta berriz ere, mintzatzen deneko mundura etortzen diren. Nik hemen hori bakarrik erran nahi nuen, eta aurkezteko mementu hontan, Mila argitaletxearentzat oso pozgarria da, olako liburu bat plazaratzea, bai hemen eta Euskal Herri osorako, eta sekulako lana egin dute, Patxi Salaberrik eta Juan Jose Zubirik, biak euskaltzainak, euskaltzain osoa, Patxi Salaberri duela aurteminten lombratua, eta Juan Jose Zubiri ere, euskaltzain urgazlea, eta nola ez, horri ere bere babesa eta bere babesa ez bakarrik formala, akademikoa, baizik eta uste dut euskaltzaindia formal, gramatikaz, normala den bezala, baina badut ustea hauek hemen ere ondoan daudenak eta ikertzaile hauek ere begi bistatik galdu gabe dutela euskararen bizitasun hori eta beraz mundu hori gabe ez baita hizkuntza bizirik. Eta hori esan eta gero, Andres Iñigori, berari eskerrak ere, hemen egoitza hontan hartu gaituelakoz, pasatzen diot hitza. Patxi Salaberrik, Jose Zubirirekin batera lan hau egiteko proiektu bat aurkeztu zuela Arrantziranean, nahiko kurioso egin zitzaidan hasiera batean, eta hasiera hortan pentsatu nuen, gai honek, liburuxka artikulu bat edo liburuxka esube bat egiteko adina edo emanen zuela segurazki. Baina ondoren, nire sorterrikoak biltzeko laguntza eskatu zidatenean, eta gaian pixka sartzen hasi nintzenean, konturatu nintzen, uste baino hitz eta esapide gehiago zetozkitala burura. Eta zer erranik ez, informatzaileekin harremanetan jarri nintzenean. 75-70 urtetik goragoko informatzaileekin jarri nintzen harremanetan, eta hiek ere berehala, hasi ginenean hizketan eta sesio batzuk egin genituen, berara konturatu ziren, gazte denboran, hainbertze entzun eta erabilitako zenbait hitz eta espresio, ez zituztela erabiltzen, beraien artean gutxi, beren seme-alabekin gutxiago, herriko iloba edo gazteekin ere, jaia ez. Nolabait errateko, hizkuntza estandarra edo aitzina egina ala, beren espresio eta zenbait gauza murrizten ari zirela. Kontua da, han hemenka, eta Nafarroatik atera gabe, bildutakoekin, nik usteko liburuxka ura baino gehiagoko liburua egin dutela, egun da, berrogeita efektzen bat orrialde dituelako. Orduan egileek lan ederra apeindu dute. Anitz da, euskararen ikertze eta arautze lanetan egiten ari dena azkeneko urteotan hori begibistan dago. Baina, horrelako lan bat ikusita, argi erakusten digu, badela oraindik non eta zer bildu. Zer landu, zer arautu eta zer normalizatu. Baina ongi dakigun bezala, euskarak dituen erronkak eta helburuak lortzeko ez da aski hau hori edo gura egin beharko litzateke erratea. Alderantziz, horre ageri den hitz batekin, arrotxu handi izan gabe, buila gehiagi atera gabe, arrotxu handi izan gabe, lan egitea da bidea, langile izatea. Eta hemen, ikertzaile finak izateaz gain, aspaldizko urte hauetan, euskararen arrobian etengabe lanean ari diren bi langile porrokatu ditugu. Eta, pozgarri zait, hau ordezkaritza honetan aipatzea, Jose Angelek erran bezala, biak ere euskaltzaindiarekin lotura zuzena dutelako. Patxi Salaberri euskaltzain osoa da, eta Juan Jose euskaltzain urgazlea. Eta euskaltzain urgazlea ere aspaldiko urte hauetan, liburu hau argitaratzeko argitalpena etxearekin edo ardura lanak dituen Jose Angel. Euskara biziaren lekuko da liburu hau praktikoa. Ahozko erregistroen kodea batipat zabaltzen duena. Hortaz, ez da biblioteka edo liburutegietako apaletan gordeta edukitzekoa. Euskara biziari doinua, gatza eta piperra emateko erabiltzekoa da. Beti ere,
hemen ageri diren hitzak eta espresioak dagozkien erregistro eta testu inguruan egoki txertatu eta erabiliz. Beraz, Jose Angelek erranduen bezala, hitz horiek erregistratzen aldira, erregistratu, normalizatu, eta uste dut gainera, alderdi horretatik ere, Euskaltzaindiak horrelako lanak kontuan izango dituela, ditu, hain zuzen ere, hau izanen delako, hemendik denbora gutxira, segurazki edo, hemendik epe batera, iztegi batua hornitzen alduen datu base eta oinarrietako bat. Kultur arloan biraoak, Nafarroan bildutako biraoak, eta egileen txanda da, orain, egile biltzaile eta aztertzaile, horietariko bat, Patxi Salaberri Zaratiegi. Gutxi landu da gai hau, eta hori izan zen hain zuzen ere lana egitera bultzatu gintuena. Egia da badela liburu bat, Irainka izeneko liburu bat bada, baina, holako zerrenda moduko da, eta irutu zitzaigun, oraindik ere utzunea hor zegoela, eta nolabait bete behar zela, eta horrek bultzatu gintuen Nafarroko gobernuari ikerketa proiektua eskatzera. Diru pixkat eman zigun, eta urte terdian egin genuen lana. Egin eta gero, hor zegoen, eta pentsatu genuen, kajoian ez zola deus egiten, eta orduan harremanetan jarri ginen Pamielakoekin lana aurkeztu, eta ikusi zuten argitaratzean merezi zuela, eta hor dago, horren guziaren fruitua. Andresek erranduen bezala, hemen biltzen diren datuak gehienak ahozkoak dira, Nafarroakoak eta ahozkoak. Badira ahozkoak ez direnak ere, baina ahozkoak ez direnak hiztegi dialektaletatik atereak dira. Horrek esan nahi du ahozko datua direla, ez gu bilduak, beste norbaitek bilduak dira, baina hala ere ahozkoa direla, ezta. Hemen sakrea edo biraua edo madarikazioa edo juramentoa aipatzen dugu, eta jakin dut hori oso adira zabalean hartzen dugula. Oso adira zabalean, badira hitz bakarreko sakrea, badira esaldiak, badira gaitza desiatzekoak, hor hitz aurrean daukazue, ikusi nahi baduzue, hor dago. Eta gure helburuetako zen pixka bat orain arte egon den mitorekin haustea, euskaraz ez dagoela biraurik, euskaldunok juramentuka hasi nahi dugularik, beti erderazko birauak eta sakreak ibiltzen ditugula, eta hori neurri batean egia da, baina egia da baita ere euskaraz gauza asko daudela, hemen agertzen direnak hain zuzen ere, gehiago ere badira, bildu, denak ez ditu bildu, eta, mito hori noitere baztertu nahi genuen, ezta. Lan egiteko modori dagokionez, Nafarro euskaldun osoko, edo ia osoko datua bildu nahi genituen, baina birauen gai hau oso delikatua da. Esan nahi dut, ezin duzu joan ez dakinik leitzara, hango bat harrapatu eta dizu, hemen osatu duzu marikon, pikutara esango dizu, ezta. Orduan hortarako erabaki genuen berri maile adituak edo gure ezagunak gainera aukeratzea. Eta horrela harremanetan jarri ginen hor agertzen diren horiekin, ezta. Araitzen Amaia Palauzakin, Iturenen Andres Inigorekin, Leitzan Bitxero Lizarragarekin, Sakanan Jose Luis Erdoziarekin, Hauzan Jose Mari Beratzainekin, Arizkunen Patximentakin, Luzeiden Peio Kaminorekin, eta gero Txalekun Sagarero Leman Euskaltzainarekin. Eta gero, bestelako laguntzaile horiek ere izan ditugu, Carmen Iturri, David Marizkurrena, Jose Antonio Barber, Patxiku Perurena, Pello Pezetxa eta Pilar Satrustegi, Jose Mari Satrustegi zenaren arreba. Liburuaren egiturari dagokionez, lehenbizi sarrera jarri dugu, sarrera horretan, sakretan, birauetan, gehien ibiltzen diren, atxizkiak agertzen dira, bukaerak, atxizkizatera izten ez diren bukaera horiek, asko errepikatzen diren hitzak, eta gero bestelako kontu batzuk ere aipatzen ditugu, adibidez entonazioaren garrantzia, ezta? Ze hitz bat, adibidez, alua, modu batera esan, edo bestera esan, asko aldatzen da esan nahia. Eta gero, nori zuzentzen diozun biraua ere, ezta? Aurra baldin bada, mukizo, kakazo horretea, ez da deus, baina, heldu bati hori horreten badiozu, goza potoloagoa da, ezta? Gero, lehenbiziko atalean, birauak sartzen ditugu alfabetikoki ordenatuak, abeste urrenkeran, eta hor, sarrera bakoitzean, birauaren
adiera finkatzen saiatu gara, eta hori ez da lan erraza, herri batetik bestera, eta izun batetik bestera gauzak aldatzen direlako. Gu saiatu egin gara irakurleak zerra nahi duen jakin dezan. Gero zetokitan ibiltzen den, edo bestela, hiztegi dialektal batetik ateria baldin bada, erreferentzia sartu dugu, eta gero, eta hori ere oso garrantzizko irutu zaigu, gogortasun maila, edo arintasun maila, ezta? Biraguaren maila hori. Eta hortarako izartxoak ibili ditugu. Batetik lauak oso potoloa dira, bat bakarra dutenak oso arinak, eta gero tartekoak 2 edo 3 dituzte, eta batzutan olako kombinazioak egin ditugu, ezta? Bat 2 edo 2 3 edo 3 lau, pixka bat mailaren arabera. Urrengo atalean sailkapen semantikoa egin dugu, norbaitek adibidez, zekena euskaraz nola erran daiteken ikusi nahi badu, hor aurkibidean ikusi, ze horre aldetan dagoen, horra joan, eta hor ikusiko du zer dagoen, ezta? Zekena, zurra, idorra, ez da gizer, eta horrela, ezta? Nafarroko biraoak biltzen da, aztertzen da, liburua prestatzen, ibili den beste irakasle, euskaltzain urgazlea, Juan Jose Zubiri Lujanbio, Zubiri. Lehenbizi, pixka bat itzegin behar dut formaz edo, birauen edo sakreen formaz edo, batzuk badira solteak edo agertzen direnak, alua esate baterako, beste batzuk berriz badira formaz, atizki ez edo baliatzen direnak, hor orkibide zeran duzu, atizki batzuk, ari bezalakoak, programazten da, nabalkaria, elekaria, gainkallaria, eta ondo atizkia, mozkor ondoa, alfer ondoa, eta ontzi, alferrontzia, burrontzia, itzontzia, oso atizkia, fantasiosoa, bullosoa, espantosoa, erdezu, erdezu, zoldazu, zorrizu, zimazu, horrelakoak, atzu, berritzu, aizetzu, horrelakoak. Bukaera, bada atizki bat nahiko berezia dena, ese bukaera duten zerak, eta gaur egun nahiko emankorra dena oraindik ere, eta ese bukaera da, dutenak, ezta? Gainera, izengoitiak jartzeko balio duena da, hainbat serietan ezagunetan, txapas eta horrelakoak galtzen dira, horrelakoak badaude, aitzakiz, potes, korrustiz eta zarpas eta horrelakoak galtzen dira, oraindik ere, emankorra dena. Gero, euskararen eremuan nahiko berezia edo azpimarratzeko dena baita ere, zenbait formak edo, femeninoa eta maskulinoa biek erabiltzen direla, segurazki, gaztelaniaren eta erdaren eraginagatik, hortxe dituko zate baterako, kasketosoa, zalapartera, industera, eta fantasiosa, eta horrelakoak, baliabide horretaz aparte, bada beste formaren aldetik, ez atizkiak bakarrik baizik eta, hitzak erabiltzen direnak, hitz bereziak, ez da esate baterako, asto hitza asko erabiltzen da, horrelako sakreak edo osatzeko. Esate, asto edo asta, ez da? Hori dugu, asta kirten, asta lore, asta putz, asta pito, asta pistola, eta antzekoak. Gero, handi, hitza adjektiboare bai, ahultza handi edo pintura handi, bustan handi, gibela handi, horrelakoak ere, asko dira. Berezia baita ere, eta euskaran mariz, esate baterako, marirekin, hasten diren, hitzak edo, bereziki, femeninentzat, emakumei, zuzentzen zaizkien, hitzak, ezta? Mari gizona, mari mutila, mari zikina, mari sastraka, eta beste hainbat, mari tabar. Hori, pixkat formari dagokionez. Beste kontua da, eta pixkat aipatu du, maldizio edo biraoaren mailari dagokiona, ezta? Noski, zaila da, zera neutroa edo oso gogorra den edo ez, zehaztea, ez? Askotan, hori, baliabideetako bat, harina den edo, gogorragoa den esateko, azaltzeko, testu inguruak zer ikusi handia du, ez? Testu inguruak, entonazioa nola esaten den, ez da? Ez da gauza bera, aur txiki bat, koska batera igo da, eta alua, nola igo da, esaten denean, esate baterako, ez? Edo, zerbait egin dizu norbaitek, ez? Eta, aserren zaudena, esaten duzu, alua, zarri alua. Egoerak, kontestuak, eta entonazioak, zahotzaren igoerak, eta zer horrek,
asko nahi du, eta, klaro, batetik bestera alda daitezke, ez? Arinagoa izan edo gogorrago izan, ez? Kontestuaren arabera. Hor, liburua saiatu gara, ahalik eta neutroena dena edo, izartxoak jartzen, ezta? Baina kontuan izanik beti, horrek garrantzia handia duela, ez? Beste arazoetako bat, eta ia pixka bat baliabideekin sartuz edo, ez? Eta gogortasun mailarekin sartuz, markatu. Herri batetik bestera aldatu egiten dira, birago beraren pertzepzioa, ez? Eta gogortasun mailak, ez? Esate baterako, hemen agertzen dira, ergelitza, herri batean, goizuetan, ez da hain gogorra, ez da, izar bat edo bi jarri dizkiogu, eta Iturenen oso gogorra da, ez? Lau izarrekoa da. Gizonei esate bazaie. Edo esate baterako, izorratzea aski du, goizuetan, ez da hain larria edo, baina Iturenen oso larria da, ez? Edo mariko txina nahiko, harina da goizuetan, eta Iturenen oso gorra, nazkagarri, ez? Goizuetan nahiko, harina da, eta Iturenen oso, esan dezken, gogorrenetako bat da, ez? Pixka bat hemen, Nafarroatik aterez, goizuetan esateratuko gaixo hitza oso arrunta da jaia, ez du irain maila oso harina da, ez da irainera iristen jaia, ez da, eta azpeitira joan ezkero, azpeitiko batentzat, esan daiteken zerbait gogorrena da, ez da. Horrelako zerak ere badira, ez, izaten dira, eta horrek ere zaildu egiten du neurri batean, maila ezartzen, ez? Baina, horrelako kasuetan, saiatu gara, non duen maila bat, non bestea ezartzen, ez? Beste, iraintzerakoan eta erabiltzen duen beste baliabide nagusi bat da, eta euskararena nahiko berezia baita ere, pixka bat adjektiboak edo metatzea, bata bestearen ondoren edo segidan ematea, ezta? Oso normala da, zenbat eta haserre handiagoa, gaina handiagoa, bota nahi baduzu, 2, 3, 4 horrelakoak jartzea, ezta? Alua, zerri urde alu zikina hartu baduzu, gogorragoa da, ezta? Zenbat eta gehiago metatu, eta zenbat eta gogorragoak esan, hainbat eta gogorragoa da, zera, dena ere, ez? Baliabide hori, garrantzitsua, eta oso garrantzitsua gainera nik uste dut, oraindik oso bizirik dagoena, zera honetan, ez? Eta azpimarratzekoa. Kultur arloa izan da hemen Euskal Herria irratian. Gaur Biraoak liburua aurkeztu dizuegu. Durangoko liburu azokan lanik behinekoena eta aurten argitaratu direnen artean beresiena, interesgarrien ere ziurazki. Kultur arloa eusko ikaskuntzarekin batera egin dugu hemen Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntza kulturaren zabalkundia egiten, bai irratian, baita internet sarean ere, honako 3 helbide hauetan: Euskosare, Euskomedia eta euskoikaskuntza.org. Eusko ikaskuntza, jakitez.